Hirugarren e, bideo honetan daukagu e, parametro dun sistema bat eta erabiliko dugu sistema hau e, azaltzeko zela egiten den eztabaidak e, kasu hauetan. Vale? Eta gero eztabaidatu ondoren, ba posible danean ebatziko dugu bebai, Bueno, vale? betiko vale, moduan hasten gara idazten, bai, matrizia eta zabaldua elkarrekin lanik. Eta hemen hasten da lehenengo berizitasuna, aurreko bietan, e, A eta A zabalderen eniak aztertzerakoan, e, azigara beti aztertzen, A dauen, desberdin 0 den determinante bat biko, bi ordenekoa, gero hori desberdin 0 izan da, beste bat irukoa ea 0 dan lezoen, eta horan juten ginen handitzen. E, vale? Txikitik handira. Akaso honetan, parametro duguntan, beti hartu behar dugu determinanterik handiena, azabalduan dagoen determinanterik handiena aztertzeko. Kasunetan, iru ordeneko izango da, eta izango da, hau osoko e, determinante. Imagina, lau garren ekuazio bat egongo bazan amen, ba, lau ordeneko bat egongo zan a zabaldu oso hartuta, ba, hartuko genuke hori. Vale? hartzen dugu determinante hau, kalkulatzen da, m bera m bera eta determinante hau 0 danean e, eina ez da izango iru, eta determinante hau desberdin 0 danean eina izango da iru. Beraz, jakingo kalkulatuko dugu, noiz dan 0. Kalkulatzeko hau, gogoratu, irugarren mailako ekuazio bat izan da, bat derrigor deskomposatu behar dugu polinomioa, roterako rufini, amena parte indot, eta deskomposaketa geratzen da, x-ken bat, bider, x-karrat, bueno, m-ken bat, lider M karratu ken, gehi M ken bi. Eta hori berdin zero eginez, lortzen ditugu soluzio biak. Kasunetan bat eta minus bi, eta bat errepikatzen denez, bat bi soluzio dauz. Vale? Horun, M ez danian ez bat ez minus bi, determinante honen balioa ez da zero, beraz, areneña iru. Azabaldoren eina ezin denez izan diagoa, bebai, iru da, iru ez ezagun ditugunez, ba, sistema bateragarri determinatua da. Horrein, ibatzeko dugu. Hale? Ibatzeko, una menda eh? Eta ez berrutu. Dira bakarrik, iru determinante hauek kalkulatu behar ditugu. Bai? Eta, bueno, ba, sarru bitartez, onaino bintzat, kasunetan, onaino kasunetan, eta onaino kasunetan, eh, aia da errez. Nik azteketa baten hau egin behar badot, ingo neban, onaino llegatu, jun amaitzen azteketa, eta amaieran denbora izan eskero saiatu simplifikatzen. Deskomposatik goiko polinomioak, ikusteko ea simplifikaziorik egin leiken edo ez. Kasutan egin daitezkenez bueno, hamen ditugu soluzioak. X berdin nau, I berdin nau, eta Z berdin nau. Bale? tametik, eta jarretuko dugu estabilaketarekin. Orain jaztertu dugu, ez danian ez bi, ez minus bi, ez bi, ez bat parkatu. Orain, m minus bi danian. Basen gorugu, ba, dugu, ba, matrize zabaldu eta matrizea idatzi, eta honen einak aztertzen hasi. Hale? Hemen, ezagutzen dugu ja, iru ordeneko determinante hau, zero emoten duela. Zer, minus bi hortik lortu dugu, hau ze zero egin vale? Beraz, biko hau aztertuko dugu bakarrik, a ber, arenina zen badan, eta gero aztertuko dugu iruko beste hau, azabaldoren eina aztertzeko. Hora, biko hori, da, lau bat iru, desberrein zero denez, arenina bida, ezagutzen, dakikulako hause 0 dala, beraz ez dugu idatzi behar. Eta azabaldorena, ba, honekin egiten dugu, eta emoten dau, Amazortzi, desberdin zero benez, azabaldoren eina idu da. Biak da ezberdina beren ez, sistema batera ezin da. Eta hemen ezin da ebatzi. Vale? Eta horrein, M bat danian. M bat danian, daukagu sistema konkretu bat oso berezia ez? Hau da, bat, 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 danak bat ira. Horren, berez, iru ekuazioko sistema ukiberrean, irurak bardina direnez, ekuazio bakarrekoa da. Vale? Eta ebazpen hasi izango da, ba, bakantzea bertotik x adibidez, eta geratzen da, x berdin bat keniken zeta, eta i berdin ni, eta zeta berdin zeta. Eta horan amaitzen da.